egun bereziak dira kulturzale eta euskaltzale guztiontzat abenduaren 6an abiatu eta abenduaren 10 bitartean Durangoko azoka 58. Durangoko azoka fantasia bat da, Fantasia bat da. Durangoko azoka martxan! Gonbidaten egin etxeko guzti sormenaren lurraldera joateko eta gurekin bat egiteko beste gaurko programa berezi honetan bebai. Hori da, ze gu ere izan gara Durangoko azokan egin dugu txangoa bertara. Ze guztare bilaran. Bidaia oso atsegina berazgarria, beti da. Beti, topaleku bat da, bai. Baina bereziki gure kasuan, ze hanginela aprobetxatuta, ekarri ditugu gaurkorako halako sorpresatxo berezi batzuk. Benetan, ikusi miluze gauero, gaur bereziki sorpresak bai, eta lehiakide oso bereziak ere baditugula. Bai, sorpresa Durangotik ekarri ditugu, baina sorpresak platoan be bai. Gure lehenengo talde Adi, Urtzi eta Iban, Lide Hernandorekin. Julen eta Naroa, Jon Maiarekin batera. Ibai eta Ixone, eta Sisko Urmeneta. Hau festa! Bueno, zer da, Urtzi Iban, Lide, ze moduz? Oso ondo. Urtzi eta Iban, ja, bikotetik irukote pasatuta. Bueno, esango dugu, eta etxeko esango diegu, zabalik jarri genuela hemen bosketa bat, eta zebek izan zaretela boskatuenetako batzuk, maitatuenetako batzuk, Urtzi Iban. Momentu onenak eman dituzte lehiakidea. Bai, gogoratuko dugu, 19 programa gurekin 4.000 euro. Ze moduz, Urtzi Iban, ja distantziatik ikusita? Bikain, espezial. Bai. Oso ondo. Lide, basatoz laguntzeko prest? Eta Durangoko azokako programa berezi honetan parte hartzeko prest? Bai, noski, saiatuko gea, bintzat. Bueno, esango dugu, besteak beste, Urtzi idazlea be bazala lehiakide izateaz gain. Badaukazu itzalen dama, eta Patxi Bakailuren badaukazu. Eta bigarrena bidean. Bai, Bai, baina Durangorako ez du astirik eman, bai. Miluzera etorri behar izan eta dana ezin. Dena ezin. Baina bueltatxu bete motibeti merezi du Durangotik ez da, Iban. Bai. Badaukagu asma joateko, bai. Eta topaleku izan, eta bar. Lide gauzasko gazatozu. Bueno, Lier taldeko abeslaria, baina orain proiektu, barriarekin, belerekin, kantu barriak entzuten be bai, eta liburue. Bai, liburu bat atera izotzura, abenduaren batean aurkeztu zena, eta, espero jendeai gustatzea, ez dakit. Seguru, eta espero deu. Ze topaleku ona izaten dan Durango be bai, Lide ezagun artien be bai, sortzaileen artien, kontutxuek alkarri kontatzeko eta hartu emon horrek egiteko, ez da? Bai, noski. Ni urtero egoten naiz bertan, ez bada egunero, bintzat, egun gehienetan. Bueno, miluzera animatuta, irurok barriro be, ongi etorri? Herri asko. Bigarren taldea, bigarren irukotea, zima jende hor parez gaude oituta hortara, Kaze jende gainera. Julen eta Naroa batetik, tolosarrak, eta gero hau, egin nahi dut. Jon, zu nondik zatoz? Ni Maia. Oso ona! Maia. Zu Maiatik, Jon Maiarekin batera. Bueno, errepasatuko ditugu datu batzuk, Julenek eta Naroak egin zituzten 5 saiodenera, gure tolosarrak, 425 euro, irabazita. Esperientzia oso polita. Oso. Zuek gala esan baitzen diguten. Gerora kanpoan eta eraginik izan du, miluzeko ibilerak. Igual zeitze du, ez? Ezta. Tolosarrak beti famatu. Ezta, miluzetik pasa, edo pasa gabe ere. Jon, Maia! Ondo, Jon? Oso ondo. Kantu kontu berriekin, kantu berri bat ere bagarelako. Bai, aurrekoa kantu bat gara zan, eta oraingoa kantu berri bat gara. Disko berria da, kantu berriak, eta... Kolaborazio berriak, ez da? Kolaborazio asko eta berriak, eta... Markatu lujo asko. Lujo asko. Besteak, ibatuko dugu, Silvio Rodríguez bera, euskaraz abesten ere jarri. Hori da, Silvio tartean, eta ohore bat, luxu bat. Eta hola gutxienez norbaitek ondo kantatzen du diskoan. Hori ez da? Hortarako ere kolaboratzaileek. Hori espiritua Jon, baina zure lanien eta sortze lan horretan kantu bat garan bebai, eta orain bebai, kantu berri bat garan bebai, egiten duzu gogo eta ze garrantzitsua dan, ez da? Kultur ondare hori, transmisio hori, herri izateko eta izaera konpartitu hori izateko guztioko bebai, ez da? Bai, nire ambizioa ez da inbeste abeslari izatea, ez da hori, nire ambizioa ez naiz. Realista izatea? Baina bai ikuspegi bat ematea, ez da? Zer garen perspektiba luze bat, oso txikia gera, herri txiki bagera, baina oso historia handi baten parte gera. Eta hori da esan nahi dudana. Hori da kantu berri bat gara, lan horretan topatuko duguna, Durangoko azokan topatuko duguna ere, bai? Transmisiorako hor dago. Topagunerako. Gaur, Julen eta Naroari laguntzera ere, bai, ez da, Jon? Dudari gabe. Ja, ba. Bueno, laguntzera. Ez zuen embarazurik egiten! Alban traba gutxien egitera. Hori da razoia eta, ongi etorri denoi. Ibai eta Ixone, 2 programa bakarrik eta miluzzean bihotzean geratu zarete.
Zeitxik izango da izone, zeure dantza pausuek gaitxik izango da. Segura aski. Bai, ez da? Izen zan laburre baino intensu, Fast and Furious. Beste, hemen bosketa zabaldu genuelako, Ibai Ixon eta hemen txesaudete boskatu eta maitatuenen artien, berezirako prestatuta, Ibai, suposatzen dut. Bai, saiatu gara, beste terze. Bueno, Ni filosofia. jarraituko nuke, ilaski saio guztia horrela, asiskori ezer galdetu. Itxan, Dagoela. eske asiskontzat ohorezko galdera batakot. Asiskontzat ohorezko galdera batakot. Filosofia ikaslea, bertso eskolan eta dabili bai, endaiarra, Durangotik, Ixone, herrian eukitzi azoki ederra, Bebai. Bai, baina, bueno, gaurkoko presinue, gero txartu ingo dut eta ingoztie persona non grata du. Nola ba? Ez da pasakori. Persona non grata ez, guztiz kontrakoe, Asisko Urmeneta, Miluzeko kofradiako ohorezko partaide. Exkombatientea. Lehenengo Miluzengan egon ginen, Asisko. Bai. Eta hemendik ateratako dirutik erosi nuen etxeko berogailua. Oran oso eskertua nago. Begira. Berogailurako bakarrik iritsi zan. Berogailua oso garesti daude, Esku zentrala. Datorren urtin 20 urte Asisko, Egia? Bai? Datorren urtin pare bat barru. Alegia, gutxienez, hogei baditu zuzu. Asko. John Maio bertatik ibili izalako. Bai, ondo. Bai, nire, bai. Asisko lan barria, azokan. Bai. Poliki etorri naiz 20. Mendera, 21. naiz iritsi. Baina bai, kontatu nahi izan dut joan den mendeko maistra euskaldun batzuen beren lanare transmisiorako, kulturen transmisioa taula, eta orduan aurkitu dut, nik ez dut aurkitu, deskubritu dut, nik edo ezautu dut, ezautzen ez nuen bat, Jule Fernandez Zabaleta, Iruñekoa, euskaldun berria, eta diskurso bat egin zuena nazioarteko feminismoaren aldekoa euskaraz duela 100 urte. Ikaragarria. Ikaragarria. Eta enpresatut, bueno, hau ezautarezi behar da, eta hori aurkeztera etorri naiz Durangora. Bueno, hasi zeralako gogoratuko dugu, Basaotik eta Eta Maiur, eta Gartxot, eta Zorginak, eta Zugarrapurdi. Hala ipatzen du, Asiskok, berari buruz galdetuta, ze kontatuko dizut, bertsio laburra edo Big Bangetik, eta? Bi bertsio dauzka beti kontatzeko. Bi bertsio izaten dugu bai. Hori da. Gaur, Maiurretik ona. Gaur, Ibai eta Ixoneren artean Big Banga eragitera ere etorri zara, edo? Laguntzera, edo Jonek erranduen bezala, alik eta traba gutxien behintzat. Ez superintendente Vicentek Mortadelo ere erraten ziona. Mortadelo zuzara enpresa honetan lastre bat. Ez izatea sobera lastrea guentzako eta irabaztea. Ze ona. Haze gomidatu, Aiaro Andreok, jo txalo mesedez. Haze publiko! Aurrena bezalako datu batzuk, betiko iturei jarraituta. Ze gaur ere, kultura eta transmisioa eta hori bai, diru pixka bat ere jokoan jarri beharko dugu ba. Gaur, zaku berezian, 2.000 euro jokoan! Venga! Asiskok esan du, berogailu berri bat, kontuz. Berosteko asmoa, bai. Ez da zuretzat eurentzata. Ose, lehiak hientzata. Pensatzen duen hobetzea pixkatetxeko berogailua. Bai ez da. Bueno, gero zuen artean ere Ibai eta negoziatu. Ixonen lagun egiten mazera. Aire gokitua ego. Negoziazina gure publikoa, Iraurgi ikastetxetik Azpeiti Arrako bazuek, eskerrik asko. Ongi etorri guztioi, ongi etorri etxeko ibe bai, fantasia bat izango da hau, eta hasi egingo gara, arrastoz arrasto. Hemen badakizue kontzeptu eskutuak ditugu, eta arrastoka hasten gara, eta, bueno, Zabaletiko landia zehatzera joango gara. Urtzi, Lide eta Iban zebek erantzuten hasi, baina guztiontzat hemen erreboteak daudelako. Lehenengo arrastoa, lehenengo taulan, poliki hasiko gara, Gipuzkoarra da. Xabier Lete. Julen Jon, naroa? Lide esate dugu. Lide Hernando. Mira, bizilagun, Ibai, Asisko, Ixone? Ane Labaka. Bigarren arrastoa. Xola izeneko laguna du. Bernardo Atxaga. Bernardo Atxaga? Asmatu aldezue nere izena. Hala izan baldin bada, nahi duzunean kafe bat ordainduko dizuet, nahi duzuen tokin. Nok ez du asmatuko zure izena. Bernardo Atxaga euskal letretan ezinbestekoa zara. Ez pensa, askotan nere familien bertan batzutan ahaztu ikendia zeizen dudan. Orduan... Durangoko azoka?
Bernardo Atxaga mundu osoko azoka karatu nahi bili zara, zure obra azken hamarkadetan ezinbestekoa da bai herrian eta bai herritik kanpo, baina berezia da hau. Hau Euskaldun orok jakin behar du, hau dela salbuespen bat mundu mailan. Oso azoka gutxi daude munduan maila honetakoak, baita jendearen aldetik ere Euskaldunok beti biligea kopuruaren beldur, ez gutxi garen daula, azoka hau, ezagit 10 azoka hongo dian munduan maila honetakoak. Nik ikusi ditut Marruekosekoak, Italiakoak, Lekoskotakoak, eta hau goi-goian dago, ne ustez. Bueno, altxor txikitsu batekin, zatoz, azokara, jendaurrean ikusi zaituko bai errezitaliak egiten Bernardo berezia da hau, eta gainera, aurreko obren zatitxu batzuk, liburu ederra etxien izateko. Bueno, nik uste de liburu honek du alako, zango nuke, aire bat, alako aizetxo bat dauka hasieratik bukaeraino. Eta uste da aizetxo hori dela humoretsua, pixkat irri, edo parre pixka bat egiteko aitzakia ematen duna. Eta nik uste hona dala, irri egitea eta parre egitea nik uste oso hona dala. Zuzena da, Bernardo Atxaga, osoko! Ikusi dugu iruditan ere noski. 90 puntu, lehenbiziko hirukotearen zatu, lide. Ondo, Fina zigara, Bueno. Bernardo Atxaga, ez. Bai? Ja, bai. Xola, laguna, txakurra, oso ondo? Mira, momentuz gombidatu batek, trabarik ez du egin ja. Eta ja... Ez entzat presio, Zarra idezala, Eta bagabiltz pistatxuak ematen, Antxon ibili garalako bertan. Durangon ibili gara. Ibili garalako bertan, eta Egia. jendak parte hartu nahi izan duelako miluze berezi honetan bebai. Julen Jon, naroa, bigarren taula. Lehenengo arrastoa. Kasu honetan bera da Ixa. Ixa eta besteak atea. Hala esan. Izaro? Bai. Izaro Andres. Bai, Izaro Andres. Izaro? Zaun? Izaro, berriz ere Durango gara, zer moduz? Hemen gauz barriro, ondo. Deja bi punto batekin, ez da? Puntu bat. Zita berezia, ez da? Zita berezia. Aurten bereziki. Bai. Bai. Eta bereziki goxo etorri gara jantzita, baini baizu ere bereziki. Bai. Zeibilizara goi mendietan, elurretan, 0 de enero diskoa, mendi ibilaldi batekin parekatu duzulako, ez da? Bai, etzako izen da... Topatu nintzen mendi batekin, eta esan eban, ja mendia hemen dauela eta nibe bai igoen biharko dut. Euskalduna naiz. Hori da. Igo beharra dago, ez da? Hori da, aldot. Hori da, nola ez. Eta igo nintzen, topau nintzen isaki mistiko Baita batzukin, ere. Jetia eta olako Baita. batzuk, Animali ontz gauza Bai, lako definitu gabeak. Eta gero bueltan etorri naz, baina ondinok ezin zendot kendu arropa termikoa. Ja, baina Jana bueltatu urtean zara minutik etxera, ibilaldi polit bat eta gero, interesgarria. Interesgarria, emozionantea. Eta bakean iritsi gara etxera, ez da? Bakean heldu naz. Abentura hori guztia ikusiko dugu 0 de eneron, eta hortik aurrera ikusiko dugu elkar zuzenekoetan, Izaro. Ze badatoz, Etorriko zara? Denetara. Denetara? Bai. Azokan gustora, ez da? Bai, oso gustora. Gentiakin oso gustora, gainera berez diskoa azokan urten da primizian. Orduan pixkat analogikoa. Badauka hori, ez da? Bakarrik entzun alda fizik hortan, ez? Eta gogoan ekon publikoan gana berriro heltzeko, orduen oso pozik egiz esan bai. Ba, gozatu, Izaro. Bai, eskerrik asko. Zuzen, Izaro! Lehenbiziko arrastoa, 100 puntu zuentzat. Naroa izan ere lotura egin dugu. Ixa eta besteak kantateulako. Hori da. Ixa anonimoa izatetik, Izaro, plazara ere atera da, noski, Durango Ixaro. Berarekin Ixaro, ondo Jon. Jonek ez du asmatu, baina bintzat, botako ditut arteka horrelakoak. Zu, bakoitza bere garbenak, Ixaro. Ibai, Arsisko eta Isona, hirugarren taula, zer? Urduritasuna? Bueno. Bai. Bai. Bueno, ia ze lagun batuko zaigun orain festara. Lehenengo arrasta hirugarren taulan, Tintin bezala kazetaria da. Bota kazetari bat. Ba, ez dakit, ni idea. Ez dela paso, zut uste paso egingo. Eta pentsatu ere. Hoi sekula! Bai? Igaski Serrano. Epa. Bera egon da, Durangon. Urtzilide Iban. Ander Izagirre. Julen Jon, naroa. Juan Luis Zabala. Putz egin eta ikusiko duzu. Putz egin dute hirurek. Morrote da. Ufa. Horrekin lotuta zerbait. Edo bestela paso, Asisko?
Hori azkena. Arantxa Iturbe, bazpare. Arantxa Iturbe. Urtzi, Lide, Iban. Aizea Rodríguez. Aizea, ondo? Julen, Jon, Naroa. Ikidek ez. Nik ez dakit. Paso ingo duzue? Badakigu baina paso. Begira, ze dotore, ondo. Venga. Ez naiz ni esan du, baina bada. Ez. Baziru dira, kostatzen ari da, hau, Bai. Unai Iturriaga? Urtzi, Lide, Iban. Arrastegiaz. Bota jo? Xu Alberdi. Julen, Jon, Naroa. Emozioa ematen jarraitu nahi duzu, paso egin berriz. Dio beste bat. Edo? Ez, Bai, paso berriz. Honegaz bai. Aitaren etxean aurkituko duzu amaren eskuekin. Bai, bakite. Ez dakigu, igual ez da. Bai. Aitaren etxean aurkituko duzu, Uf, damaren eskuak. Aita ere. Naiz ni, ez dakiz zer. Ez naiz ni taputzekin. Bota. Arkaitzkano. Urtzi, Lide, Iban. Carmele Jaio. Carmele Jaio, beren liburuak aipatzen egon gara orain arte. Zuzena ote da? Carmele segiro beti, Durangoko azokan. Beti da posa etortzea. Jendea, utzi dugu, hilara egiten. Bai. Liburu berri eskatzen jendea. Bai, izan da heldu eta jendea liburua eskutan zeukala, beraz posa handia guainik. Bueno, aurreko liburu Aitaren etxea, zema pos Asko, eman dizkizun. bai, asko. Ibilizara bidaiatzen, aratona ibilizara, itzulpenak eman hizkuntzatara. Hori da, beste hizkuntza bat, beste herrialde batzuetako irakurleak ezagutu ditut, eta konturatu naiz azkenean oso antzekoa garela denok, ez? Gauza oso antzekoetan erreparatzen dugula. Eta etxera buelta, zederra izaten da naue bai, ezta? Hartu emon hori, eroslearekin azkenien eta irakurriko zaituenarekin. Bai, nik beti esaten dut idaztea dela oso lan bakartia. Idazten zaudenean ez duzu ikusten, gero irakurleak ze aurpegi jarriko duen, ze sentituko duen, eta hemen bada jasotzeko une bat, ez? Jendeak ze sentitu duen, ze gustatu zaion, zer komentarioak egiteko... Maitasun kapitala, zuadi, hileran, azkena, hau amaitu eta gero neu bai joan naizelako, liburua bile, ezinbesteko bihurtu zara, Carmele, guretzat bai, ezinbesteko idazleetako bat, eta, maitasun kapitala, maitasun erromantikoari buruz, eta mitoak apurtzen, eta... Bai, maitasunan nola ikasi dugu maitatzen, hori da liburuaren roa, ez? Nola ikasi dugun, eta nola daramagun hori egunero, ez? Gizon eta emakumeok, ez? Horretaz da pixkatxo bat liburua, dezera ikitze prozesu bat ere badago horretan, bai. Gozatu asko Durangoz. Bai, berdin. Bai, horixe, Carmele! Bai. Txezoben arrastoak ere da. Bueno, haze Iruizar, Bueno, Iruizar ikaragarriak atxagari izar hori eta Carmeleri eskerrak emon, miluze zutxuek izati erren gurekin bat egitea erren, eta badakizue Durangoko azokan horrek eta askoz gehiago, aurkituko dituzuen. Txango horretan, sorpresa gehiago ere bildu ditugu, beraz? Mundu guztia erne, eta orain, imitio batzuk, Urtzita Iban askotan ikusi ditugu, Lide eszenatoki gainean ere bai. Kasu honetan negozio izango da Urtzita Iban zuek bakarkakoak egingo dituzuela, eta gero, hirugarrena taldean egin beharrekoa, ja hirun artean azaldu duzuela. Laguntza. Hori da, eta enbarazurik ez aldela. Ez, hori da. Hartu lekua, Julen Jonetan Aroa beste aldean, zuek ere asmatzeko lanetan. Ia ze kontzeptu datu zen? Denbora. Eta hasi? Betaurrekoak. Katalejuk. Iru... Tripod, ez. Iru. Teleskopioa. Prismatikok. Iru zer. Betaurrekok. Bai. Iru begi. Iru... Betaurrekoak. Iru betaurreko. Ez. Iru lente, iru... Betaurreko. Bartalo. Ez. Bigarna. Kontxa. Almeja. Ostra. Bai. Hori ez da esaten joan. Bekauen. Padel tenis. Badminton tenis. Bai. Eta Pelota pelota jasotzailea. Bai. Fiziko partido eta... Eta? Jasotzailea. Betaurrekok. Zelaku? Jateko.
Betaurrekoak dira. Hiru dimentsioko. Bai. Ondo! Erto! Ostra batzuk, atakotzagu? Bagoitza bera, Juleneketan aroak horrela ikusita zeote da. Jonai, ostrak, bai, gaur ezan ditugu kamerinoan eta... Zumaian egunero gozaltzeko. Ez dago besterik, ez da? Danak, 60 puntu italdentzak. Beste orain. Eta ere ikusteko desiatzen noski, Julen, Jon Aroa hartu lekua, zuekin mintzioka. Ibai, Asisko Isone, bestaldean. Asisko, emalatzurik egin gabe esan dugu, Lastra izan gabe, denbora. Eta hasi? Pareta. Mimoa. Bikain. Mimoa, osondo. Lurrien. Matxin saltu, Kukusua, arkakusua. Txikize, pulga. Txingurria. Bai, itxaron? Ai, Txinurrialea. Bai, zein? Artzilurrialea, ondo. Bai. Eta hirurak orain. Presoa. Presoa eta... Presoa, abokatua, epailea. Txakurra. Abokatua. Presoa, abokatua, polizia. Abokatua. Bai, gaizkila, bai. Inurri jalearen abokatua zen orduan. Inurri gehiagin jateagatik, akaso, araba ustere emate eginda. Zondo, Eskerrak programa berezi batan. Irurak. Zondo! Egia zan, Platora sartuenetik, Asisko ja imintzio batzuk ere egin ditu. Bai. Gustoko dugu hori sartu, eta bueno, jolaserako joera hori. Artista fizikoa. Ibai eta Isonerekin batera orain. Hartu lekua mesedez, urtzili behioan beste aldean. Beste hiruko bat, Bereziki zuei komenitzaizu eta puntuak hortzea. Denbora. Pentsatu ondo. Eta hasiz. Jandari bat. Espaguetiak. Bikain. Yoga maisua zen. Yoga irakaslea. Buda. Buda, bikain. Eta orain. Hirukotea. Antzerkia egiten. Banatu. Rolak, ondo? Eta hasi. Txanogorritxu hotxa eta iztaria. Amona. Pena bakarra, azkarri asmatu duzue. Asiskori beste segundo batzuk Amona egiten. Ez Amona ez dugu ikusi, nor zan Amona? Hola. Amona? 60, merezita, txalo! Aipa! Kaixo denoi, hemen bulego, Durangoko azokan gaude, besarka handi bat Mihiluzeko zale guztiei, eta gora Mihiluzeko esku. Kaixo, hemen gaude untzakoak, Durangoko azokan gure estanean, eta gonbidatzen dizuegu denoi, etortzea honeago bisitatzea. Aio? Haupa Mihiluze, hemen gagoz Durangoko azokan, orain falta egun batzuk hau amaitzeko, eta etorri, hemen kriston giroa dago, kriston eskaintza polita daukazue. Kaixo Gabon, basunaz, eta hemen Durangoko azokan gaude, eta etorri hemen egongo gea igandera arte, así que haupai Mihiluze. Kaixo, bideo ikusten ari balin bazara eta balin bazaude azokan, ez dakit zertan ari zaren, mugi, etorri ona, hemen gaude denok, Euskal Herri guztia hemen dago, besterik gabe munduko besarkadarik handiena, Mihiluze, haupa Mihiluze, haupa ETV, eta beste arteko adrila, eurra! Oso ondo! Eroglifikoak, irukoteka, egin behar, urtzi lide iban, kasu honetan traba egitea oso erraza, Bai? Ze iritzi gehiagi elkartuko dira, kasu. Pare bat eroglifiko ditugu gordeta, zuentzat, banaka, hasiko gara. Venga, sortean, guazten, lehenenkoa, denpora. Beti egiten diote kasu. Nor da? Liderrari. Oso ondo! Vale. Oso ondo! Lider Nando, eta ikusten dugu Ferrari bat, eta zer kendu behar diegu burdinaren zeinu kimikoa. Ferrari.
Oso ondo, liderrari. Horita izan da, zen lidek ez du ikusi, lidek bele ikusi. Claro. Eta berea. Nor dori? Bele? Gaizki dago eroglifikoa. Naiz ni. Bigarrena, hau pazuek, denpora. Umeentzat erosei ditut. Komiki... Komiki ugari. Oso ondo. Koko erdiako Mickey Mouse, komiki ugari. Oso ondo. Eta ez da asperen egin behar da. Gari miresten dugula argi eradadin. Bi, zuzen erantzun da, puntu zuentzat. Alere, a ber, askotan kontatu dut sekretua. Garirekin maite nintzen nahi John Mayeri esker. Zure letrak dielako. Vale. Beraz, norekin maite nintzen zara? Claro, orduen nor da. Zirano de Bergerak nor da. Izetatik, ondo. Horregatik hasi da bera kantu bat gara egiten. Ni nintzen, Musuak ona, Oida. Julen, John, naroa. Bi eroglifiko, esmatuko ditugu seguru. Guazen, lehenengo da, denpora. Bilduta dago. Epaimaia. Oso ondo. Epa, keinu egiten. Epa, maia. Epaimaia, oso ondo. Hola, Harri. Vale? Kartel baterako, Jon. Ja, apuntatu dut. Bai, ez da. Beste eroglifikoa, denpora. Poesia idazten harrapatu dut. Arkaitz Kano. Oso ondo. Oso ondo. Arkaitz eta kan, ikusten genuen, Arkaitz Kano. Zemat asperen, eta denak onak, Kantu bat gara, puntu zuentzat. Ibai Asizko izone, bi eroglifiko zuentzat. Bai? Enbierko. Hori da, eta asmatu, lehenengoa, denpora. Interesgarriak dira azokan dauden... Saiakerak. Oso ondo. Saia putra ikusten dugu goizen, eta behien akerrak errebaken dute, akerak, saiakerak. Oso ondo. Gehien guztaren zaidan formatuan niri, zerbait argitaratzekotan, saiakera. Saiatu nahi. Txarra bada ere, saiakera hor dago. Gero merezi duen edo ez, baina saiatu. Asizko barre horreri, bai. Negarraz egitearen. Urduritasuna. Bigarren eroglifikoa, denpora. Nahiko zikina zegoen. Parisko metroa. Oso ondo! Asizko daukagu hor, eta erraitxik aldatuko dugu ese hori, Arisko. Parisko metroa. Oso ondo? Ez da dotorea dena dene lankideok, oso zikina zegoen eta Asizko gartzea hor. Gaizki ulertzea aldera edo. Ondo ulertu duzue? Eta saritan puntu zuentzat ere. Aupa! Kexea edo iradokizunik, Asizko? Ez, hori ni ongi, zikintasunarekin eta zikinkeria, zikintasunarekin lotzea ni ongi. Matxik gertan zuen bezala, zikin estalkia. Begira? Zikin estalkia batzutan, zikina tapatzeko balio duena. Hortarako ere baude. Durango Azoka 58. edizioan, txango egin dugun. Bueno, etorri gira gurera, virtualki bada ere, Bernardo Atxaga Izaro, Carmele Jaio. Lagun asko bisitatu dugu, besteak beste, haue guztiak ikusi. Kaixo, Jogurina Boro banaiz, gora Miluzeko lagunak. Bueno, hemen dago Durangoko azokan ere dizka amona molona saltzen. Egunero gonez, bezedez, etorri Durangora, etorri Durangoko azokara. Bueno, animo Miluzetarrak eta azaldu Durango aldetik, gure txoko honta. Haupa, zea maiz gara, eta Durangon aurkituko gaituzue musika plazan 31. estanean. Etorri agurtzera. Venga, ondo pasau. Arratsaldeon ikusentzule guztiak, Durangon gaude, Durangoko azokan, eta Miluzeko ikusentzule guztiak, gonbidatuta zaudete, hemendik pasatzera girona daukagu, eta seguro ondo pasatuko dutzu. Agur. Kaixo, hementxe gaude azokan, Izaron estanean. Animatu etortzea, ze gauza interesgarri asko daude. Mendikan. Jende zoragarria. Eskerrik asko. Topatu duguna, eskerrik asko, gurean izateagatik. Eta ari gara, musika, artea, literatura, kultura, kantu bat gara esan dugu. Orain, Miluzeko platoa, kantu bilakatuko da. Askoitiko talde batek, argitaratutako abesti baten bertsioa egiteragoaz, Azpeitiko publikoa, Azpeitiakoa presente dela. Presta bete? Bai. Bai? 1, 2, eta 3. Miluzeko esku.
Bueno, bai. Itxaron, zer da hau? Zer da hau? Ja, itxaron. Hori bertsio bat, orain gure taberna bateko barri emoten da honek. Orduan gure lehiakidei eskatuko diego orain beste ronda bat eta janok irabasten dagoen. Letra, labur. Miluzeko esku atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea, bai? 1, 2, eta 3. Miluzeko esku atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Segurago! Ikaina! Batean, horrela parez bare, irudikatu dut sekta bat, reimeratik, mantala zuriekin. Badator gure liderra. Bueno, badatoz, 3 esaldi, 3 esku, bide batez, Durangoko azokan topatutako 3 lagunek, botatako 3 esaldi. Zera barrian. Jarri garuna martxan, lehenbizikoa, Urtzi Lide Iban, zuena da. Eta anuntziatuak dio, kontrakalen jaiotakoak esana. Durangoko azokan non egiten dira umei begirako aurkezpen eta tailerrak? Sagu ganbaran, txiki ganbaran, etxe ganbaran edo ganbara gelan? Sagu ganbaran. Osondo. Te. Nola jarraitzen du abestiak? Nik maite ditut maite bai gure bazterrak, baina bizi dituzten. Nola jarraitzen du abestiak? Lagunei eskerrak, pertsonei eskerrak, gizakiei eskerrak, amonei eskerrak. Pertsonei? Pertsonei Ondo. eskerrak. Butarrak. Osondo. Letra. Eta aurrera. Xipi-xapi katua, katu madari katua, tripa dauka puztua, jandi dalako, aragi gixatua, arrain ozpindua, txokolate lapurtua edo zopa urtsua. Katua degeta arrain ozpindua izango dekama? Bai, bota. Arrain ozpindua? Errebotea? Eres, Txokolate graziosena batzea, zopa zentzok tripa eta, esatezue. Zopa. Zopa urtsua. Hori bai, ona. Katuak erne orain? Aragi gizatua. Bai. Hemen ikusten da maia, za? Musika! Elektronikatik ere badu honek, belek bezalaxe. Baina zein da, edo ze talde da abestikoa? Kadira, Feline, Silitia edo Tok? Bota? Silitia? Hau txikiarekin. Bai. Tasmatu. Ze presioa, Lide? Bai, asako. Ondo, zuzen. Presioa positiboa kasoretan. Vale. Jarraitu balanean. Zenbat gune daude aurten Durangoko azokan? 9, 8, 7, 6. 8. Hau pasuek. Vale. Ikan. Ondo zenbatuta. Erre. Zerbait ikusten duzu, Bai, zerbait bai, baina... Bai. Aurrera ingo dugu. Nola esaten da zorabiatu, Gernikan, turdutidu, tuturdidu, tuderdidu edo turdidu? Turdidu. Turdidu, zango da. Errebote gutxi gaur, Oso ondo. Ari dira, Urtzi Lide Iban, denak ere erne, noski. Aurrera ingo dugu. Nola zuen abizena, Guazeman saioko familia honek? Agirre Gomez Korta, Arregi, Agirre Goitia edo Agirre? Arregi. Oso ondo. Arregitarrak. Zeta. Osasungarriena. Bai, listo. Askatu nahi duzu, Bai. Gauza guztien kontra joatea da osasungarriena buruarentzat. Zuzena da? Bikain!
Fermin Muguruza handiak esandakoa. Ez aldala, Fermin? Berarekin egon gara azokan. Kontragaletik Durangoko azokara, Fermin Muguruza. Zer moduz? Ondo. Kontrakulturaren ikur bat, hemengo nagusinetako azu zalantzari gabe, naiz eta Durangon denok ere norabide berean egiten dugun arraun, ez da? Bai, iruditzen zait, autogestioan lan egiten dugunok beti kontra egiten dugula. Eta nik uste hemen Durango azokan bai, jende askok oraindikan lan egiten du horrela, autogestioaren bidez, baina batez ere hemen denok garroen egiten dugula norabide berdinean hemen Euskararen alde egiten dugulako denok. Eta Euskararen alde egiteak oraindikan, nik uste hori oso kontra egitea, eta gainera osasuntsua, nik botetako esan zenuen. Hori, esan nuen bezala. Kontra egitea osasuntsua da, eta batez ere osasuntsua bezalaxe beharrezkoa da, errealitate asko, ikustaraztea eta salatzea, hortan ari zara eta hortara etorri zara urten. Bidasoa 2018-2023 dokumentalarekin. Bai, justu hemen Zugasa zineman proiektatuko dute egunero, non gaur egingo dute aurkezpena, eta beste egunetan arratzaldeko 8:00 proiektatuko dute, eta zinemaldian aurkeztu bagenuen ere, 4 hilabete daramagula orduan dokumentalarekin, lortu dugu genukan helburu zuzen bat. Eta helburu hori zen desmontatzea, zenbait edabaietan kontatzen ari ziren... Bertsio hori, ez da? Gezurra. Bertsio hori gezurra zena, ez fake, esaten dena, ez gezur hutsa. Ibaiak hiltzen duela. Ibaiak ez duelako hiltzen, politika migratoriek hiltzen dutelako. Muguruza komandantea, eskerrik asko Fermin. Eskerrik asko zuri. Aupa, Fermin Muguruza! Komodina, zentzat? Komodina, Urtzi, Lide Iban, osondo. Julen Jonaroa, bigarren eskua. Prest, zegoena izango da eskua, eutxi. Eta honela dio. Ukitu magiko bat emanez. 1974tik 1986 bitarte non antolatzen zen Durangoko azoka. Basilikaren arkupean, Merkatu plazan, Pinondo plazan, Eskurdi plazan. Basilikaren arkupean? Merkatu plazan. Osondo leku ezberdinak izan dira. Letra. Duki, bai baina niñago. Bale. Zein, herritan dago beste galdera bat, Mintzola ahozko lantegia, Zestoan, Tolosan, Amasa Bilabonan, Legorretan. Amasa Bilabonan. Ze presioa dion. Bagoitza bere presioa ditu, men. Hori gaxi zaman, bertsuak, koplak. Letra. Entzun hau. Nola du izena, Eiderren kantuak. Elkarrekin gaudenean, betidanik, 23, nahi gabe berriro. Elkarrekin gaudenean, ez dakite? Ez dakit Bai, esan. Elkarrekin gaudenean? Opa. Elkarrekin gaudenean. Zaten du bai. Letra. Nola du izena, Durangoko azokan ikasleentzat egiten den lehiaketak. Erronka da, kultura da, porta da, azala da. Lehenengoa. Erronka berriro, inbilo iztezako zan, kilometrotakoa. Baina, eske gaur instan ikusiet. Bai, orduan bai. Ez ikusiet zehose, baina ez gatzen izan. Ba, esan. Gero bazki gaten izan. Zer izan gota? Bai, ez dakit. Erronka da. Negoziak eta gogorren ostean. Portada. Osondo. Egotean fin. Ene. Askatzeko aukera, baina ez. Bigarren talderekin jarraituko du. Francisco orain ezagutu du mekanika. Orain ohartzen naiz zer egin behar den. Bizkanaka! 19. mendean zoaz, Francisco, beraz. Presarik ez dago. Julen Jonaroa! Entzun hau! Xileke xelek da Kaia barrenia Xileke xelek dago Kaia barrenia Ze talde da bestikoa? Guta-gutarrak, La Jodedera, Karidadeko Benta, Karelean. La Jodedera. Mandita, compañera. Vale. I. Karidadeko Benta deskartes, hau ez. Askatzeko aukera, Julen Jonaroa, baina beste galdera bat? Bai. Ba, beste bat. Nola dute izena bere biziko espioiek? Alex Clover eta Susan, Alex Cleo eta Susan, Alex Clover eta Sam, Alex Cleo eta Sam. Nik uste hirugarrena. Doktore Ion. Alex, Clover eta Sam. Oso ondo.
demora pixka hartze dugu. P. Induzketa lan betean, Julen Jonetan Aroa. Eskatu nahi duzu, Ez da. Beste galdera bat? Nor da? Maitasun kapitala, liburuaren egilea. Carmele Jaio. Horrekin ez du arriskatu nahi izan, Badaukat eta. Esaldi askatzeko aukera ere badaukazu, Urtsintxak. Gustatzen zait, Asisko orain erne dagoela. Julen Jon Aroa, beste bat? Urtsintxak no seke bila. Beste bat? Totem nipa ez. Nire ipuinetan urtsintxak totem gisa planteatzen ditut. Bai! No. Bai! Miren agur behabe, gure gutako askoren biografian ezinbestekoak dira zure liburuek. Zema gozatzen dugun? Bueno, eskerrik asko esatea itxi. Miren agur, arrakastatxu ibili zara, sari garrantzitsuak lortu dituz Euskal Herritik kanpo ibili zara, eta orain barriro Durangoko azokara buelta eta bestelako liburu bategaz. Bai, beti alegindu behar dugu egindakotik aldentzen den zerbait egiten, eta orduan oraingoan abentura novela bat dakar, adin guztietako irakurleentzat. Pertsonaia historiko baten inguruan, Marti Jade Jauregi, sendalari eta emaginaren inguruan, bere bizitzaren aldi bat berrera ikiz, 17 urteko gaur eguneko neska bat arabi alduta. Orduan, kontraste historikoak nabarituko ditugu, baina historia narrazioa txirekordatuz, topatuko ditugu mitologia, antropologia, sineskerak, herri literatura eta beste hainbat jakintza arlo. Zuretzat ikerketa lan ederra izango zen, honetan guztian murgiltzea. Badaukazuzuk, trebentzia askorik ez da guraldetik, miluzen saiatzen gara, berbak hartu, jolas egin, hizkuntzarekin, eta zure marketako bat bada, miren agur zure literaturan, berbak hartu, hizkuntza hartu, jolas egin, geuri erakutsi. Bai, hizkuntzak funtzio asko ditu. Oinarrizkoena komunikatiboa, baina hortik aparte badauka bere funtzio estetikoa eta idazleokain zuzen hori ere landu behar dugu denon gozagarri izateko, ezta? Eskerrik asko Miren Agurri, eta komodina, bigarren eskuan ere banatu dugu oso ondo. Hirugarren bat ere badugu, Ibai Asisko Ixone, behin mekanika barneratuta, ezta? Ozen ba? Zuen ustez. Behin bakarrik esatu gara. Dio enuntziatuak. Nor da Gerediaga elkarteko koordinatzailea? Ane Elordi, Peio, Jorajuria, Beñat Gaztelurrutia edo Eire Maia? Ane Elordi. Errebotea. Beñat Gaztelurrutia. Ondo. Vale, potro, ondo. Peio, askako zuzendaria eta Eire Maia Jonen Alabie, ondo? Beste kontu batzuk koordinatzen ditu Eire. Aitaren jazkera eta horrelakoak, ez da? Guztietan dagota. Bigarrena, zein da? Joka aritzearen onomatopeia. Rikirraka, nikinaka, danba-danba edo ñaka-ñaka. Danba-danba. Hori da. Komikibiliak zer dio? Baietz. Baietz, bazpare. Ez bada. Zuzena, eta erre. Eta ñekinaka zer da? Beste zerbait jotzea, kaso? Behar bat, zirika ere bai, ez? Baita ere. Nola jarraitzen du Sara Zozaiaren abestiak? Gozatzen dut, horrela bizi nahi dut, ta sufritzen dut, edo bizitza amesten dut. Ta sufritzen dut. Oso ondo. Du nahi gabe bizi, baina sufritzen dut. Gube sufritzen dugu. Horretarago dago Asisko, sufrimenduak aritzeko. Sufriarazteko gehiago. Letra. Markagailuari begira Asisko, ondo. Zein elementu ezkutatu dugu hemen. Asisko, erne, Eguzkia, bombilla, koroa edo izarra. Haze presiñoa. Venga, ikusten da. Bombilla.
Osondo. Bombillari gabe eta ikusten da. Eta ikusten da, zer den, Eion? Zer den poesia, horrela batean. Bebalde. Loloko. Gogoan izan enuntziatu ere, behin bakarrik esatu gara. Aurrera ingo dugu. Ientzun. Joreken maite mindua, zoritxarrez jonen amodioa zelastima. Galderak dio, nor da Jonen amodioa, lasai Maia. Arantxa, Olga, Amaia edo Olatz. Zer bai, iruki bat, baina testurak egin, iruki do lautu. Posibilidad poliamodioa erratea. Poliamodioa? Aldi bobok esan zuen, ja. Vale. Bota. Bai? Arantxa. Zoritxarrez arantxa, bai, Alice. jonen amodioa zelastima. Oso ondo. Imintziak jarraitzen du, amiskok, ondo. Eta aurrera. Nork aurkezten zuen It's Okay saioa. Maitane Urbietak, Gorka Otaegik, Urko Aristik edo Maite Artolak. Urko Aristik. Urko Aristik. Zuzen. Ese bat. Eskatzeko aukera ere bai, Ez que... Lita begira jarritakoan asisko bilakatzen da lehenoko amona. Horiz ere... Haze planoa. Ondo, lakideok zein hitz ezkutatu dugu hemen entzun. maitatu bihotzez, inoiz ez ezkutatu. Sentipenak askatu, eskuak goratu, ingurua bezarkatu, bizitza gozatu. Bai. Sentipenak askatu. Horrela bestuta, egia esan. Saiakera batzen. Hanka luze. Musikaren inguruko Saiakera bat, hori da. Opa, jogurina. Ondo, aurreratuta dago. Talde guztiak ere erne, esaldiari begira, komodina jokoan. Ibai, Asisko, Ixone, saiatu nahi duzu, askatzen? Bai? Nik despistatzen ditut. Eta gaizki, oza, trompatuzkero... Ez da pasaten ezer. Ez, zuen jarraituko duzu, Pues venga, bai. Bai. A ver. Ibai? Edo Asisko, edo Ixone? Ni eskanti. A ver. Bai. Kamerinoan supermerkatu bateko patata tortilla utzi digute. Guten. Ai. Ziguten. Iragana zen. Ikusi duzu ezain den akatsa, orain erantzun ondo. Venga, a ver. Ai. Erantzun ondo. Eta momentu hauek badakigu esaldia zein den. Me cago en la... Nola esaten da? Indarra sakanan. Gulebrea, tulebrea, dulebrea edo fuertebrea. Momentu erabaki horra. Sisko, akaso zu jasotzen nuen hitza? Jakin hartzen nuke? Edo ez, Saiatu? Indarra sakanan. Erantzun bat? Ez, hori nago ez. Bota, bai. Dulebrea. Are, fácil. Errebotea? Bai, nik eraz. Tulebrea. Bigarren errebotea. Az esan du ez ez. Esan du ez ez. Zagatzen. Zein gulebrea esate dugu? Bai, ez. Vale. Gulebrea. Bai, eta guain bai. Asmatu. Eta orain? Bai. Askatzeko aukera, bueno, aukera paso egiteko baita ere, Ez. Ez. Elkartasuna. Kamerinoan supermerkatu bateko patata tortilla utzi ziguten. Zuzena da, bai! Bagenekin, bai. Lehen aldian behar genuen Inigo Etxezarreta, ETS taldeko abesariak esana. Haupa, Inigo? Bueno, Inigo, ezagit kamerinoetan ze topatu duzuen. Tortilla hori... Bakizu gaur egungo supermerkatuko tortilleko sonak gaude. Ja, ona dira. Baina, behin kamerinotik oholtzara estenatokira ateratakoan
topatu duzuena, aurte mereziki segulago eta, no? Bai, aurrek urtean diskoak kaleratu genuen eta gure apostua bazen, hori aretoetako kontzertuak ziren, ez? Baina gure eremu naturalera bueltatu garenean, topatu duguna izan da, izugarria, milaka pertsona eta gainera aurten plaza handietan jotzeko aukera izan dugu eta oraindik ere pixkat amets hori gogoratzen, ez? Plaza handi erraldoi horietako bat, nabarmenenetakoa, Durangokoa bera izan zen. Egia da. Eta Durangoko azokan gabiltza, pentsatzen dut, hemen azokan ere espero duzuela jendearen berotasun hori. Bai, pentsa batzutan ere, kantuak kaleratzen ditugunean edo kontzertuak egite ditugunean, ez dakigula benetan jendearen feedbacka zein den. Eta hemen, jendeakin hitz egiteko aukera daukagu, eta nolabiteko zirkulo hori ere ixten da edo distantzia hori murrizten da, eta beti gogotxo etortzen gara Durangora. Zer ondo, zora garen Iñigo. Eskerrik asko. Bigarren komodina, Julen Jon eta Naroarentzat askatu dutelako, hirugarren eskua bai, markagailuak Adidanok, 580 puntu, eta komodin bat, Urtzik Lidek eta Ibanek, 480 eta bi komodin, Julen Jon eta Naroak, Ibai Asizko Isone, 450 puntu, komodinik ez, 450. Atzetik, komodin gabe, zezen nahi du horrek arriskatu egin beharko zaretela, eta zuen jakintza. Erresistentzia, Asizko? Hoi bera. Badakizu eta? Zein da zuzena? Lehenengo errondaragoaz, ondo pentsatu. Erantzunak, 11 kontzeptuetatik 8 zuzenak dira, 3 okerrak, eta erantzun ez zuzena eman da errondatik kanpo. Geratuko zinatekete. Beitu, ze gauza ederra eskatuko dugun. Egunda Santi Mamina, abestiko hitzak dira. Bihotza, arima, bizarra, egia, astea, erroi, arratsaldea, oilarra, tankea, solomoa, jabea. Arima. Goiko zerua gorde dezala, luzaron eurea, arima. Bizarra. Sondo, Euskara Salbu ikusi arte ez dut moztuko bizarra. Bihotza. Bihotza. Mantzaidazu bihotza eta ken berriz nahi gabeak. Urtzilide Iban. Egia. Zanen dizute egia, hau ez da usategia. Julen Jon, Naroa. Bai. Bakizu? Jabea. Mota. Jabea. Esan noiz garen izanen gure etorkizunen jabeak. 3 erantzun zuzenak dira, 3 erantzun okerrak dira, taulan, honetan. Ibai Asizko Isone. Oilarra. Kantatu zuen oilarrak, argitzen dira belarrak. Erroi. Erroi artean izan nintzaden, benetan ausartegia. Eta komodin erabiliko dugu. Ara. Komodin erabiltzeko momentua proposa. Uste dela astea. Solomu luze dultzerik gabe eman zaidazu bihotza, eta 150 puntu zuentzat. Oso ondo! Ibai Asizko Isone, atzeti momentuz de bai, ia gertatzen den, venga, bigarren erronda. Julen, Jon, ikusten den. Naroa, isilik dago. Abestiko hitzak dira. Ontzia, abestia, sardina, arrantzaleak, parranda, zezena, bibotea, umorea, txoria, kolkoa, mendia. Zemoto, errexena zein da? Ontzia, no? Ontzi baino singularrez. Ja. Osea, Hoi pentsatu agabe dut, esate da. Ja, baino. Ez dakit importa duen. Bueno, bestela beste seguro no esateko. Ez dakizine beste. Ja, Julen. Arrantzaleak esate dute, jazta, vale? Vale. Arrantzaleak. Arrantzaleak beti joateko urrutira. Hoi pentsatu hendik, bai, ontzi baino. Bibotea. Antero ontxamarrotia, sinkerren bibotia. Gero bertsioak ere bazuden. Bibotean horrena zen eta... Humorea. Haudek humoria. Zezena. Kalian gora, kalian bera. Kalian gora zezena. Ibai Asizko Isone. Ontzia. Ontzi, txuri, poli... Ize politxe da, ukantie. Bueno, pupurri, hau. Baita, denetik dago. Urtzilide Iban. Parranda. Parrandan. Bart parrandan ibili. Anaizuna, Kolkoa bada. Iru, kolko eta diru. Ez igual, komeni zengo bazkita. Zer?
Da igual, ez? Ondo jolazte. Kolkoa. Kolkua bete diru. Kolkua bete diru. Ibai, Asizko Ixone. Laul. Erantzun, zuzen, bakarra dago. Asmatzen mazien onde horretan marpuntuk urrezkuek. Ixone, zer esaten jur zara? Lau, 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 sardina bakalau! Edo berrita marpuntu Hortze, igo dira puntuak ea Asizko lasai. Hirugarren erronda, eta hemen erabakiko dugu guztia. Maite zaitut abestiko hitzak dira. Belarria, ametsa, taupada, ilargia, petaloa, hanka, irratia, patata, laguna, pultsera, irrintzia. Pues ametsa. Koloretako ametsak. Patata. Pila. Patata tortilla. Esatezu? Ilargia. Ilargiraino eta buelta maite zaitut, noski. Zein? Taupada. Nire bihotza taupada, aire ertzera doa. Uez? Bai. Pultsera. Pitxiloreekin pultsera egin dizudanean. Ondo. Laguna. Ez da zuzena. Badago beste bat. Lagunekin. Irrien lagunak gara gu. Plurala. Erreklamazioa gero Jon. Beste abesti bata. Ibai, Asizko, Ixone. Irratia piztu eta Zerbait. doinu hau entzute. Doinu hau entzutean, bai. Bai, ez da. Listo. Urtzilide Iban. Komodina? Bai, komodina erabiltzen dago. Baina ez dugu, ez gaietuk iristen. Bale. Irrintzia. Tunelean sartu eta irrintzika astean. Ibai, Asizko, Ixone, zeuen artean eta lehenengo taldearen artean dago. Bai? Leia, momentu honetan, zuek asmatuta aurrera, ez asmatuta beste entzat aukera, erantzun zuzen bakarra dago eta komodina daukate. Belarria. Ez da zuzena. Komodina. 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 Bai, hori bai. Hanka eta eskuetan gorputzean dardara, 150 puntu. Ze izan da nau. 750 puntu, Urtziban eta Lirek. Julen, Aroa eta Jonek 650, Ibai, Ixone, Asizko, 600. Eta gauza bat argi, Sekulako maila zuten bikote edo talde guztiek, bikote berezienak ere konbidatu dituguta, Ibai eta Ixone eutxi diozue horri. Asizko tartean izan da, pentsa. Oso gertu ibili gara, ondo pasa guztue, Ibai? Super ondo. Bai, gustora oroitzapen polita zenuten miluzetik, eta ala jarraituko du izaten, Ixone. Ados, hemendik aurrera, Asizko, torriko zara maizago? Tarteka? Durangora? Eta miluzera, pinot. Arkagailuak zenbatu, ondo dagoen ikusi, mintzio batzuk egin. Lastratzeko partartzailea. Zoragarria izan da, zure lastratze jardun hori, benetan mikaina. Hortik aurrera gogoratu, Gora Euskal Herrien txak, hori da? Nik gonbidatuko nuke sokatiran gure tartien egoten. Nahi badau. Etorti, Nahizu etorri gure tartera? Etorri? Etorri? Zeu? Etorri sokatira gonbidatzen zaitxut. Eta... Eurek agurtu behar ditugu. Claro. Ibai eta Ixone, mi esker gurean izan gara arte. Kaixo, mi luze, hemendik kainakai, Durangoko azokan, oraindik egun asko falta dira, hasi que animatu zaitezte, etorri. Hemen itxaroten dizuegu, Durangoko azoka honetan, eta mi luzeko ikusle guztioi agur bero bat. Musu. Gure gomendia ze izango da ba, pues, etortzeko,
giro ona dugu, eguraldi aparta, eta animatu. Animatu Durangora. Etorri bizita bat egitera. Musu bat! Hementxe gara ba, Miluzen, saio berezia egiten ari gara gaur, Durangoko azokarekin lotuta, eta Siskorekin lotuta ere, bai. Aurkeztu? Hemen lastre bat, eta aurkezleak. Dos. Urrengo proba zein da? Urrengo proba, sokatira. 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 Sokatira nagoaz. Gero asko gustatzen zait, sokatira eta txaloak eskatuta. Bale. Bale, horretarako prest. Sokatira nortzuk iritsi diren, bementxe, ikusten ari gara. Urtzi, Lide, Iban, Julen, Jon, Aroa. Gero ez dakigu nork egingo duen aurrera, orduan. Bada ez bada, esan beharreko guztiak orain, lasai eta eros esan ditugu, asisko guztiko baligu beti ere, noski. Ene liburuaz noiz mintzatu arra, zeni normalki liburuari buruz atorren ez. Hori egia da, hau da zure momentu asisko, zalantzari gabe. Bai. Aprobetxatu orain? Ez dut ekarri, hor Aiba, postuan izut. ja. Bueno, segi aurrera. Bueno, bordon lideri galdetuko txagu bere liburuari buruz. Eta urtzi ere bai. Eta ere, urtzi Iban, azteko ordenean, Nik ez dago ordenean libururik. egiten, nola komplikatu dezigun lanak. Gurean egin zen dituzten, emereti saio, esan bezala, 4.000 euro irabazi ere bai, dagoneko xautuak. Bueno, Ari gara, Dena ez. pixkanaka dena horretan, batea gastatzea. zuen lanetan jarraitzen duzue, Iban, abokatu langileen defentsan, urtzi argitalpen berriekin ere bai. Bai, bueno, oraindik esan bezala, hori, Miluzen hainbat denbora pasa behar izan nuenez, hori, ez dut izan denborarik nire liburua Durangorako garaiz bukatzeko, eta udaberrirako ja argitaratzeko bigarrena, sagaren bigarrena. Eta libez esan, Lierren bai, bakarkako proiektua abiatu bele eta bakarka hasita esan, liburu bat ere idatziko dugu. Bai, zeatik ez. Izotzura? Bai. Baixe, bueno, hau lengurtetik daukat idatzita, baina poliki jungea edizio lanetan, eta bar, eta ontxeatea da. Baina bai, niretzako iraganean idatzitako zerbait da. Bueno, ez oso iraganean, lengurtian. Kusi, Asisko, nola aurkezten den liburu bat? Ja, zer den jakitea, Zer den, Bale. Horrendik ere denbora daukazu zure aurkezteko, Galdetu Joni. Ados. Julen Jon, Naroa, segulako plazerra zuekin izatea, ez dakigu sokatiran aurrera egingo duzuen edo ez? Baina Tolosatik Miluzera, bidaia polita egin izan duzue, gustora gaur ere. Boi. Oso gusta. Jonekin ere... Ondo ibilia, Tolosa Zumaia konexio, hor badago zerbait, Urduri, baina... Bai, ezta? Bosaio gurean 425 euro irabazi zenituzten, oiek bai, segurazki... Bai. Xautuko zenituzten. Ondo. Beharrezkoak. Hemendik aurrera ere izango da, parrandan festan aritzeko aukera, Miluzen ere bai, ateak beti zabali. Eta Jon, zure liburua ikusi da, Asisko nola egiten den, Liburua eta diskoa. Dena. Gauza batera, zebakizu, orain ja musika nola da honor virtualki entzuteko, bueno, liburua ere idatzi de, poema luze bat, 60 orrialdeko poema bat. Benetan, Asita guta. 5 kiloko kroketa bat bezala. Horke errezitatzen dut 60 orrialdeko poema bat. Zeona. Gero zeona da hori, Jon. Zukalzu. Bai, hori gustatzen zait format hori. Eta, bueno, azkenean da nire bizitza intimoa, o pentsamendu intimoa, eta Euskal Herriaren historia txirikordatzen edo elkar lotzen doazen bai poema, bai kantak, eta, bueno, hortik. Eta hortik gero, kantu berri bat gara proiektuaren baitan etorriko diren zuzeneko guztiak. Bai, hori da politena behar bada ez da, zuzenekoak eta erakustea, eta, bueno, saiatzen naiz kontzertu normal bat izan ez dadin, baizik eta ospakizun bat, topaketa bat, oso formato berezian, gonbidatu egin. Esperientzia esaten ez dutzu mitartean ondo. Esperientzia hitzaia... Esperientzia, egikaritu... Hori da, horrelako batzuk daude. Desikasi eta gauzaiek esan gabe. Baina elikatu guretik, eta esan duguna, transmisiorako eta balio badu, eta Asiskoren liburuak be, eta komikiak ere balioko du. Euskal Herriko emakumika oso garrantzitsua dalako, ikertzen hasi, bazara trebi horretan be bai. Ikerketa lantxuek egiten, Asisko dokumentazio lana, eta gero komiki baten era oso divertigarri baten eskaintzen diguzu historioa be bai. Lan gogorra izan da, dokumentazio lana? Ez, netako hori ez da lana. Agiazki ez ditut orduak pasatzen ikusten, alakoetan. Dokumento zarrak, interneten gauza pila da. Murgiltzen zara era bat hor. Murgildu, eta agozada bat. Halako batean, garai bateko konexioak duela 100 urteko jende horrek ze argi zeukan zer nahi zuten egin. Eta hori kristuin indarra ematen du. Nik komiki bakotxa egitean, egiazki ongi pertzen dut, irri egiten dut, negar franko ere egiten dut, eta ordu pila pasatu. Eta ikusgarritasun hori emakume horiei, zer garrantzitsua be bai? Netako bai, nik uste dut pretensioa hundiri gabe leio txiki bat irekitzea, biharko edo oraiko ikerlari gazteek
hor sartzeko. Segi dezaten ez, Ba, niko miki txiki bat emateko zera batzuk. Baina hor beharko dugu, lan monografikoren bat, akademikoa eta joan den mendeko emakume hoien inguruan. Eta azkenean ikasi egin du, Ba. Liburu aurkezten, Bihotz, eskerrik asko irura izazkiaren! Orain geratzen zaigu. Bai. Hau guztia esan da, sokatira, orain. Eta erantzuten lehenbizikoak, Julen eta Naroa, puntu gutxiagorekin sailkatuta, zuek izango zarete. Urtzi eta Iban, bestaldean, prest, hartu lekua, sokatira dagoaz. Denbora. Zein euskal hiritan dago, abuztuak 31 kalea? Donostin. Zuzen, zenbat silaba ditu ezur beltzakitzak? 4. Zuzen, zelanekin irabazi zuen Asiskok Euskadi saria? Paso. Xaoren biografikoa aztitza, zein da Fermin Muguruzaren Black is Beltza 2 filmeko protagonista nagusiaren izena? Paso. Ainhoa, Zumaiara bizitzera joan aurretik non pasa zituen haurtzaroko lehen urteak Jon Maiak? Iagona. Urretxun, Zumaian 10 direnean, ze ordu da oztan? 10. Ondo, zein abeslariren kanta da Campamento Base? Paso. Izarorena, 1972an jaio bazara, zenbat urte beteko dituzu 2024an? 52. Zen, zein izan zen Liderren lehen lan luzea? Hauts. Hauts, zuzen. Zenbat hizkuntza hitz egiten ditu elebakarrak? Bat. Muski. Zein da margarita pizzak daraman espezia nagusia? Gazta. Albaka, jarraitu ertzainaken abestia barearen ostean. Datorreka itza. Zuzen, ze lurraldetan dago ozta? Nafarroan. Bai, baina zehaztu behar genuen Nafarroa berean. Zer topatu zuen furra kantuan Nacho de Felipek kafesnean? Tanke bat. Tanke bat, zuzen. Zein izan zen Lapurdiko hiriburu historikoa? Baiona. Uztaritze, 12 sagar badituzu eta Lidek 3 kentzen badizizu eta Asiskok 3 eman, zenbat sagar badituzu? 12. Bai. Aimara etniako zein izan zen Boliviako presidente? Evo Morales. Zuzen, ezurbeltzaken aurretik ze taldetako kantaria izan zen Jon Maia? Paso. Karidadeko benta, ze musika mota egiten du Lider nago Jazz. parte den Ispirit taldeak? Gospela! Julen eta Naroa! Ietxe zaigu zapatira, esango diegu, Lider eta Jon etorri zaudete, bai? Hori da. Bai, haupa! Bueno, Jon, hor, karidadeko bentako diskotxu bete edo, honentzat. Bai. Transmisioa. Konsolazio saria. Jarrai dezala transmisioak, noski. Bueno, Julen, Naroa, ze moduzko itzulera izan da, miluzera. Oso gusta. Bai. Eta Joni besango diegu itzulera izango dela miluzera, beste, bueno, gure lankide izan delako, Bai, urte izan askotan, nintzen. Jon Maia placer bat, zu ikustie beti. Niretzat Zerrik ere bai. asko! Niretzat ere bai. Zerrik asko! Saio berezia gaur miluzen, Durangoko azokarekin bat egin da gabiltza 58. edizioan. Eta finalean, Urtzi eta Iban, Lideren laguntzarekin gaur gainera. Bai hori da, utxunea betez, haze utxunea utzi duen Asiskok ere, Ze ondo gauz. Bere meharrean, asko betetzen du gizonak. Urtzi Iban, gara izarrak, gogorak harriz. Bai. Final bat, final berezia, saio berezia baita gaurkoa. Eta zakuan, jokoan ditugu, 2.000 euro! Oso, ondo! Berezia izango dugu guztia Urtzi eta Iban, bere ala kontatuko dizuegu guztia gertatuko dan hemen platuen, baina etxekoei esan bebai, gaur aplikazioan gurekin bat egiten dutenek, sari berezia izango dutela. Abenduaren 10 bitartean Durangoko azokak, ateak zabalik izango ditu fantasia bat eta hau, ondo dakizu egin moduen. Bueno, bertara joan, eta bonotxu bat. Liburutxu bat eskuratzeko, diskoak eskuratzeko, bertatik ibiltzeko, asteko irabazlearentzat bonoa izango da, eta gaurko irabazlearentzat zer? Beste zer berezia? Orea. Gaurko arentzat orea ere beti dago. Bueno, gaur jakingo dugu gainera asteko irabazlean ordan. Gaur jakingo dugu bonoan arentzatan. Orea, gaurko publikoa ere. Apazuek, Azpeiti Arraut! Bego gaizuela, iraurgi ikastetxeko lagunak. Urtzi eta Iban, 2.000 euroko zakua.
jokoan. Urrezko galdera 1000 eurotara daukagu eta 500 euro amaikakoa betiko moduan. Dirutxo hori zeuentzat izango da, Urtziban, zeuek zarete lehiatzen hemen jarriko zaituztegunak. Hori bai, momenturen batean eta azkien egiaztapen eta gero laguntza beharko baztenukete, bortxe dago, lide bai laguntzako prest. Beraz, sorte on guztioi. Eskerrik asko. Gaur, jakin nahi duguna da, Urtziban, lide, 4 kideko musika taldeak dira. Denbora. Green Day. Laukotea bai edo ez? DeLorean. Bost esango nuke. Lamiak. Radiohead. Metallica. Garbage. Baita ere esango nuke. Aerosmith. Bost. Backstreet Boys. Bost. Negu gorriak. Kaki, Fermin. Mikel Anestesia. Mikel Mont. Eta Fermin Anabaiar, bost. The Corrs. Koslau Anaiak. Led Zeppelin. Egiaztatu egingo dugu, 11 taldeak kokatu eta 3 akats. Green Day esan dio igual iruziela. Bat aldatu gehiago. Bai. Eta berriro behizatu. 2 akats. 45 segundo. Hauek seguro, ez? Lamiak igual, ez. Garbage izan diau. Radiohead pasa. Garbage. Egiaztatu, nahi izan zera. 3 akats. Radiohead pasa diago, ez? Azken egiaztapen eta gero lidereken laguntza. Ja? Bai. Lamiak irudia. Vale. Eta esango nuke DeLorean laudita. Pues listo. Listo? Bai. Ez guztiak gutxi gora dira ere seguro jarritu. Listo. Urrezko galdera. Urtzi eta Iban. 11koa kokatu eta gero, urrezko galdera. Emakumezko abeslaria dute, bik. Denbora. Miak eta Kors eta Lamiak, ez? Ez, Lamiak ez. Ez? Kors? Garbage. Garbage. Urrezko galdera batako. Lamiak iru motelia. Zeppelinez, Negu Gerez, Backstreet Urtzi libe Iban, ze moduz? Radioheadez. Tertulia musikala orain? Bai, barkatu. Bigarrena seguru dago, lehenengoa baino. Baina lehenengoan ere hor txortxe. Bueno, beti bezala, ez dakit. Hartuko zenuketen lide aurreko saioetan ere, eh? Bai, ya lo creo. Led Zeppelin laukotea da. Hori argi zenuten, 78an sortu, 80an desegin zen. The Corrs. Irlandako folk rock taldea. Supersale nintzen. 11garrenean sortua. Oraindik jotzen jarraitzen dute, eh? Erne? Negu gorriak kontatuta guzti egin dugu. Ez da laukotea. 3 kide izatetik 5 izatera pasatu ziren 81an. Backstreet Boys. Urtzik egingo zuen segurazki kastina talderako. Seguru. Seguru, ez da? Bai. Everybody. Etzan laukotea? Itxusi egia zan ordia. Zeira. Guapo gila. 5 kideko taldea, Floridan sortua, 83an, eta oraindik ere jotzen jarraitzen dute. Metallica. Laukotea da. Bai, seguru, beti. Zuzena da? Lidek ere irribarre egin du. Ikusita hori oso argi zutela, ez da? Bai. Los Angeleseko metal taldea. Aerosmith. Ez da. Laukotea, zuzena da? Nik ez dut esan nuke. 5.
Bostonen sortua. Bon Jovi bezalako ikazta. I think I'm paranoid. Garbage, lau? Wisconsineko rock alternatibo taldea. Lamiak seguru daukagu, ezta? Bai, Lamiak agertu arte, ondo goaz. 175 euro. Ia berreuneri igotzen garan. Radiohead. Ez da laukotea. Tom York eta beste lau lagun. 5 kide denera Radiohead taldean. Wow. Ze Ze talde. Da bera, ze, buf. Ze magia, Green Day. Zuzendu egin dugu, Iban. Lautik igual irukote da. Green Day. Irukote esango nuke. Zuzena da? Beste power trio bat hemen. Zuena bezalako xea? Exactamente. Lamiak. Lide, nortzuk esatu dute lamiak? Izenak ez dakizkit oso ondo, Baina hiru mutilia, donostiarrak. Tentazio izan dutelako bai, emakume abeslaria jartzeko Lamiak. lamiak. Zuzen jungera, bai. Lamiak, ez da laukotea. Hiru kideko taldea, bai. Rock taldea, 2017an Donostian sortua. Argi dago hemen, Power Trio, esan zu? Bai. Power Trioan eginda zereginak oso ondo doazela, batzun jakintza, besteren jakintza behituta, DeLorean geratzen zaigu, eta irribarre hori, Lide balakizu, laukote batana DeLorean? Zago nuke, baino. DeLorean. Para izkigatuko naiz. Zuzena da? Apazuek! Bai, horixe! 500 euro! Amaikako osatuta! Vale, oso ondo. 1000 euro irabazteko aukera urrezko galderarekin, baina kasu honetan ez. Kasu honetan urrezko galderaren erantzun zuzena jasota, zakua eskuratuko dugulako. Emakumezko abeslaria dute bik, hori izan da galdera. Nor da dekorseko abeslaria? Andrea Kor. Uste dut. Denek ere beste dute pixka bat ez da? Bai, horregatik hori izan Uste dut Andrea zala. Ja bai, bera da. Gure krasa, Iban eta niri Nire krasa Andrea Kor. Niri be bai. Bueno, dakigu, dekors, abeslaria emakumea dela? Oso ondo esan dakoa, familia bereko 3 arreba eta nahi bateko osatze dute, eta Laura dira musikari abeslari. Zalantza eduki dugu, Garbitzekin edo ez? Hasieran, baino gero ez gero ja bastante argi, batez ere deskarten gatik. Lamiak ekin eduki dugu gurtzita biok zuzenean joan gera, eta ja... Zuzendu gaituzten. Zuzendu gaituztenean, ja Garbage bakarrik elitzen Lidek zen. apur bat lagundu du, Garbage, Lide, badakigu, ze taldean. Lierreko abesleriak jakin behar du Garbage ze taldean, bai ala bai. Presioa. Ai, urdurina, Zena galdetuz gero? Joe. Lasai. Nancy, no zen, ez. Ez dakigu Nancy dan? Edo Tom, Edo Tom. Shelly ez dakiz zer, ezta? Ken edo Barbie. Garbage! Ei, zuek, 2000 euro jokoan. Garbage, emakume, abeslaria, du Garbage taldeak.